Ongi etorriak Zubiarte saiore euskara izanen da saio honetako ardatza, arlo ezberdinetako pertsoneiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Arkitektura mundua eta euskararen lanbidearekin uztartuko ditugu gaurkoan Izaskun Behuntza arkitektuaren bitartez Olaztiko herrian. Non hasi zinen euskara ikasten? Eskolan ereduan ikasi nuen, baina nire ingurukoek ez ziren euskaldunak, ikasitako gehiena galdu nuen ez praktikatzeagatik. Eta gero, Baztanera etorri nintzen bizitzera, eta ja aitzakiak akitu zitzaizkidan, eta hemen Elizondoko euskaltegian hasi nintzen. Berez, Baztanera etortzeak animatu zituen euskara ikastera, ez? Bai. Batez ere hori. Baztanen bizitzea animatu zitzaidan eta animatu ninduen. Eta batez ere alabekin solastu nahi nuen. Euskara solastu nahi nuen. Orduan, batez ere hori, nire alabekin harremana. Euskara ikastea erreixa edo zaila egiten zaizu? Zaila da, baina azkenean bertze hizkuntzetan bezala, ikasi behar da. Eta hemengo naizenez, belarriak ohitutakoak ditut euskara entzutea txikitatik. Eta ikasketetan barne, zer egin zaizu erreixena eta zer zailena? Erreixena hori da, azkenen ikasi behar da. Eta zailenan nire kasuan, lotxa kentzia eta beldurra kentzia solasteko jendearekin eta praktikatzeko. Zer hango zenioke euskara ikastea oso zaila iruditzen zaienei eta ikasi nahi dutenei? Posible dela eta animatu behar direla euskarazko abentura honetara parte hartzeko. Eta zuretzako euskara zer da? Galdera sakona eta handia. Nik erango nuke, lehenik Europeako hizkuntzarik zaharrena eta horrengatik bakarrik altxorra bat da, eta gero nire familia eta arbasuen hizkuntza dela. Euskaltegian zabiltza ikasten, zer moduzkoa da esperientzia? Esperientzia erraten duzu? Ona, benetan arrazona. Erranen nuke, denetarik egiten ditugu, irteerak, tortillak jaten, denetarik. Eta euskara ikaskeratik kanpo erabiltzen alduzu? Aldudan leku guztietan, dendetan, tabernetan, hemengo kooperatiban, kalean, bai. Euskara solasteko taterik lortzen alduzu? Hemen Elizondon nahiko erresa da, edonorrekin euskaraz hitz egitea, gurasoekin, dendetan, tabernetan, niretako erresa da hemen hitz egitea euskaraz. Eta azte momentuta sentitzara gustora euskaraz? Oraindik hemen, gelan, zertaz kanpoan trabatzen naiz, eta urduri jartzen banaiz, hitzak ez zait ateratzen. Orduan, oraindik hemen, erosoa hemen. Zer metodo erabiltzen duzu euskara erakusteko? Euskara erakusteko, hemen nik ekako metodoa erabiltzen dut, eta hemen beti izan da metodo komunikatiboa, edo praktikoa. Azkenean, gure helburua da, haiek ikasten dutena, lehen kaleratzea. Eta kanpoan praktikatzea eta erabiltzea, beraz, beti metodo praktikoa izaten da, eta komunikatiboa. Zaila da euskara irakastea? Zaila den euskara irakastea, ez, orokorrean ez, baitu bere zailtasunak, batzuekin, beti bezala jendearekin lan egiten dugu, eta jende desberdina dago, batzuk dute erreztasune, eta hoiei, iaia beraiek egiten dute bere bidea, baliabide gutxi batzuk eman da, eta bertze batzuk behar dute arreta gehiago, eta hola, baina egierran lan polite da. Batez ere ikusten duzunean, nola aitzintzen diren eta nola gaten diren ikesiz, polite da. Zaila baino gehiago polite. Eta motivazioa nintzekin etortzen aldire euskaltegira ikaslean? Egia erran bai.
Eta erraten du baiet zola ziur, ze jende haunitz etortzen zaigu lan ainta, gero egon guzie lanian eman, edo bere gauzetan eman, eta txaldeko 7etan, 7:30 ona etortzen dire klaseak hartzera. Orduan, nik uste dut horrek motivazioa dagoela erakusten duela. Ikasle batek zenbat denbora behar izaten du normalean euskara ikasteko modu normal batean ikasteko bezala? Hoi ere arras erlatiboa da. Pues ikasle batzuk 2 urtetan oinarrizko maila bat hartzen dute kanpoan eta solasteko, bertze batzu zerbait gehiago behar dute. Eta gero nahiak ere desberdinak daude, batzuk nahi dutena hori da, ez? Bere inguruan eta euskaraz aritzea, eta horrekin konten daude, bertze batzuk tituluren bila etortzen dira. Jendearen arabera bai. Zeintzuk izaten dira ikasleen beldurra eta zailtasun handiena? Ikasleen beldurrak, nik uste dut mitifikatua dutela adibidez nori nork. Etortzen dira denak aditzak arrastailak direla, eta gauza guztiak buruten. Baina, ja pixket ikasi dutenean eta solasten zaraiekin eta segitzen dute normalen erraten zaila dela. Ze gerran, zaila baino gehiago nik beti erraten desberdina dela, ez? Igual ezagutzen ditugun hizkuntzetatik desberdina. Baino, gero, haiek mitifikatuak dituzten zailtasun horiek ez dira horren zailak. Eta gehien pozten diena? Gehien pozten diena, nik uste dut, kanpoan ikusten dutenean, kanpoan erabiltzen dutela, dendabiziko aldiz ostatu batean sartu eta euskaraz eskatu eta erantzun eta egin behar zutena euskaraz egin dutelaik, edo denda batean, edo horrek pozten ditu eta gainera gehien animatzen ditu. Bai. Zer mezu bidaltzen diezu euskara ikasten ari direnei? Euskara ikasten ari direnei. Euskara ikasten ari direnei errango nieke animo haunitz jarraitzeko bide horretan, eta batez ere euskalduntzar bezala esker mile. Eta ez dakitenei, leloren bat? Leloren bat ez dakitenei. Lelo ez dakit, baina errango nieke Euskal Herrian daudela, Euskal Herria euskararen herria dela, eta ea zergatik ez? Zergatik ez dira hurbiltzen gure hizkuntzara.
kontatzeko irakurri duena. Bale? 3 minutuan bukatu behar duzu, kontatu behar duzuena. Eta motz gelditu baldin bazarete, luzatu. Esperientzia bat atera, poltsikotik. Bai? Ni joan nintzen ez dakin nora eta hoster txartela atera nuen. Bai? Hori errekurtso bada. Bale? Bakoitzak? Jende gehiago entregtzen dela, baina utxeago gastatzen dut. Leko turistikoaren eskaera, bereziki ez du igo prezioak. Lehen, Karibe du prezioak mantendu. Esaten du, krisiaren aurretik ez bezala. Orain oporrak hilabete batzuk aurratzen handiagoak ematen dituztelako eta horregatik aurretzen dituzte oporrak hartzen. Bai? Orain oporrak hilabete batzuk lehenago hartzen dituzte oporrak eskaera bereziak hartzen dituztelako. Eta esaten oporrak egiteko gaztete behar dute epea asteburu bat bakarrik, orduan aprobetxatu behar dute baldin badituzte familien kanpokoa bizi joateko bizitatxera. Agentziatik haratago badagoela beste forma bidaiatu ahal izateko. Eta adibidez da interneten bidez lor dezakete bidai asko, aukera asko eta gainera askoz merkeago. Ekimen hauek internetearenak ez dira berriak, betidanik ala aspalditik existitzen ziren, baina orain krisia dela medio, aukera hauek zabaldu egin dira asko gutxiago. Interneten bidez. Eta haien etxean, zure hartzen duzu. Orduan, zuazte bat berdin baduzu, Mexiko eta ukitzen duzu zetze bat. Eta iruñera etorren nahi duena. Orduan, zaten zara, bere etxera, oporrak egiteko. Orduan, ez duzu azerro beste baten etxea eta etxe horren jabea oporrak zure etxean. Behin batean, eta pasentziaz idatzea. Eta ibilgailu elementu gehienak uztaileko azken azten dugu eta agustiko lehenzikoa irula bitartekoa. Aukera pagabea. Beno, begira. Carlos, bukatu dira. Carlos, jarriko zara Juanaren tokian. Eta zuek ez da. Perfecto itzin behar duzu. Akatsik gabe, errepikatzen ari zaretelako. Bale? 3 minutu, berriro 3 minutu dauka bakoitzak. Baina hori ez da soluzioa. Orduan, gehienetan pasatzen dena da, batzuk eramaten dute berarekin eta beste batzuk usten dute lagun batekin edo zenide batekin,
haiek kontzeko edo zaintzeko. Adibidez, katua, txakurra, txorria, eta nolako animaliak, bezarra eramateko, baina ditza ona izan behar dira denontzat. Bai, animali edentzat, bai zurentzat. Horretan, lasai, eroso, egoteko, lehen, krisi hasi aurretik, lehen 10 eguneko egonaldia egiten dute. Eta orain aste bete bakarra joten dira oporra egiten. Eta horretaz gain, aste santuan aldi bakarra joaten dira. Eta familiaren bat kanpoan familiaren bat daukana joaten dira ara bisita egitera. Horain zuretzen dira. Modua ugari dira. Irazkinez, trenez, autoz, errepidetan... Etxa berezia eman behar dituzte eta ziurrezki orduan txeago. Osteu, orduan. Segunetan nolako bidaia, irabazten dituzte orduan, ez da? Horrela eta aldi berean begiratzen duzu joan nahi duzu begiratzen duzu gunean zer beste ezer eskaintzen daude non uste dute eta forma bat bidaiatzeko dirua gastatu gabe bakarrik bidaiarena. Goten zara beste norbaiten etxera, ordaindu gabe goten zara eta etxe horren jabea etortzen da zure etxera. ikusten duen nire kotzea, Marijo, jarriko zara Carlosen tokian, eta zuek biak... Orduan, zegoen dirurik denetatik egiteko. Orduan gaur egun, ixean joatu baino bezain laster, etxean moldatzen ari da etxeko gastuak. Jakiteko edo jateko, eguneko gastuerako bizi bezakizokidek edo ez dakizen gauza gastatzeko, baina familiei gustatzen zaie oporra joateko. Baina orduan, modu desberdina. Eta orduan, jaten ziren Miren Alkorta agentzia, bidaiako agentzia, eta bera, galdetu zion, haiek nahi dute oporrak egiteko, aber nola moldatzen ari diren. Ordaindu gabe eta etxe horren jabeak joaten dira zure etxera eta ordaindu gabe. Askoz merkeago probatu dutenak esaten dute dela aukera oso onak. Bizita egitera, kanpoan bizi den familia
familia guztia edo haiekin egotea. Lehen, Aste Santua joaten seme edo alabari bizita egitera, bakarrik hori. Ohitura aldatzen ari dira. Orain buelta. Bai, azkenekoa, Errepideetan, densitatea kontrolatzeko zirkulazioa, densitatea kontrolatzeko zirkulazioa, operazion berezia jartzen da martxan. Badean dudan, ekainaren 27an hasten da, Aste Santua eta udan ekainaren 27an hasten da, eta irailaren hasiera amaituko da. Arrainas jokatu eta zuhutziaz bat ere oso eta mugimendu Batara joateko atera behar duzu aseguru bat. Eta aseguru bat, bai, adibidez Europako txartel osasun txartela bino, berak bere bulegoan badaukate beste aseguru bat. Nahi badute jendea ara joaten da, eta nahi badu atera badago beste aseguru. Eta horretaz gain badaukatean bulegoan aterpe txartelak nahi baduzu Alemaniara edo Sueziara aterpe batean egoteko, lo egiteko eta hori han bertan egiten dute hori txartela horiek. Eta txartzen dituzte lo egiteko lekua. Txartzen dute emendikian dedan lotuta. Agentziatik ja. Kontatu dugu? Tira, ariketa horrela utziko dugu. Bukatu egin dugu, bai? Orain joan behar dugu beste gela batera, bai? Lehiaketa, hori, ipuin lehiaketan, Marianoren gelan batek irabazi zuen 3. saria. Orduan joango gara gora eta saria emango diogu idazleari. Orduan, pentsatu pixka bat zer esango diezuen, eta nork emango dizkion musuak. Zurginaren ipuina. Oeari hankak apurtzen zitzaizkionak. Bueno, idazleak berak irakurri beharko du ipuina. Idazleak berak irakurriko du, berak idatzitako ipuina. Eta gero beste bi ipuinak zuek irakurriko dituzue? Bale? Nori gustatu zizaion? Carlosek irakurriko du berak. Zen Zubiarte, irakurriko duzu? Niri hori ez txailan gustatu, baina, bueno. Venga, ane. Julio, irakurriko duzuzuk? Niri zizira gustatu, baina oso horrela gainera. Jesus! Importante da. Entrenatu behar dugu, irakurri hemen. Edo horrein itxu. Venga, hasiko zarazu. Eta zenbaki eta hori. Egun on guztioi. Egunero ezaten zuen bezala. Eta momentu hartan konturatu zen bere bizitza betirako aldatu zela eta ezin zuela ezer egin. Ohetik zutitu zen eta ispiluran bere irudia islatu zen. Kakazarra, asko arropa zikinak eta dol ondarekin. Film bat izango balitz bezala. Bere burura etortzen ari zitzaion zen pasa zen gaueko irudiak. Tipoaren aurpegia, tabernaren soinua eta gero kalean labanaren dizdira. Ni ez naiz persona txarra. Nola egin ahal izan dut erokeria hori. Oso gaizki sentitzen ari naiz eta ahoan
goragelak sentitzen ditut. Goragaleak. Gero eta iluna. Klak, egun guztioi, hemen gaude egunero bezala. Bai. Bai, ulertzen dugu hori? Alproja horrek egin behar zuen bakarra berea zena ematea zen. Alproja horrek zer egin behar zuen? Berea zena, dirua, poltsa, kartera, ematea zen. Baina ez zuen eman nahi, dirua edo ez zuen eman nahi, eta orduan besteak zer egin zuen. Zuen nahi, eta merezi zuena eman behar izan zion, orduan Labana sartu zion, eta akatu zuen. Bai? Hori da. Abendua zen, eta klaserik ez egoela ez nintzen konturatu. Arraroa iruditzen zitzaidan jenderik ez aurkitzea, baina atea bultzatu nuen eta ireki zen. Sartzerakoan konturatu nintzen dena aldatuta zegoela. Ezkerraldekoa utzi zidan. Basilua zeuden, hainbeste ateak. Ez 20, 100 edo gehiago. Ate bakoitza bere zenbakia zeukan, 1988, 1989. Begiratu nuen barrura eta ez zegoen inor. Ireki nuen 2016koa. Eta 2016koa. 2016koa. Eta harrituta geratu nintzen. Klasea zegoen ia beteta. Ikasle guztiek oso aurpegi txarra zeukaten. Azala zuria. Ileak nahastuak eta begiak oso irekiak. Dardaraz galdetu nion irakasleari. Zer pasatu zen jendeari. Irakasleak erantzun zidan ikaslea zigortua zeudela klasean eta zigorra betirako zela. Gero besotik harrapatu zidan esanen. Zu ere merezi duzu zigorra. Badakit milaka etxeko lana dituzula egin gabe eta izugarrizko karkagara bota zuen. Horrela ulertu nuen zergatik hainbeste ikaslea desagertu egin diren. Azkenean, askatzea lortu nuen eta korrikasi egin nuen eskeleratik eta etxera ailegatu bezain pronto klaseko kuadernoa atera nuen eta hasi nintzen idazten. Niretzat orain euskaltegia ez da Zubiarte deitzen, Zonbiarte baizik. Zonbi. Bai, horrela poliki eta hori. Baina, ematen naiz, ematen du tartaja. Bukatu ondoren gero geldituko gara informatika gelan azken ariketa egiteko. Bale? Ordan eramango dugu dena, eta ikaslea. Eta orain, non? Bai, hori da, Josokom. Zer. Eta, begira, hemen jarman. euskaljakintza.com. Bai? Hortxe, agertzen da frontoi batean jende gazte pilzak. Aditza, klikatu. Eta bertan agintera adiztrinkoak. Bueno, Josebak baldintza landu nahi du, beraz denok sartu baldintza pestaina horretan. Adikitza edo baldintza. Hor baldintzak jartzen dauzkazue. Horria eta urdina diren adizkiak horiek iketan daude. Beraz, egin egitugu, ez da, Joseba? Aber eman zutabe honetan. Bai? Denok daude. Bueno, pues adibidez hartu behar dugu. Nork, eta hor agertzen dira bat, 2, 4, lehenengoa. Klikatu bat zenbakian. Zein, nork? Nork, bat zenbakia.
Hortxe dituzue, eta hor idatzi behar duzue. Irakasleak Antxon kotxearekin harrapatuko nik negar egingo. Nork esan du? Nor. Egin gatu behar da? Bat zer. Zure maitza ondorengoa da. Eguneko da. Balu? Harrapatuko... Arkari. Hori Hoela esaten ariketa guztia hartako arte. Beno, balditza. Kalera berari. Ondo erantzun duzu. Agian, ez du ematen, ariketa horiek etxean egin.com aditzak.com aditzak.com Vale, aditzak.com Google bilatu Google. Euskal aditza jokatzeko tresna. Bai, Euskal aditza jokatzeko tresna. Aditz mota. Abeno itxun, orain hemen pizarran, arbelean jartzen du, aukera ezazu aditz mota. Jarri behar dugu nor. Venga, nahi dudalak hori. Nor. Bai. Eman klik bikoitza, ez du ala? Ez du. Bale? Indikatiboa baldintza, nor. Eta orain jarri behar dugu, bueno, pues adibidez, guk, zuek. No sé cómo cliqueo, que no me sale. Guk, zuek. Guk, zuek. Nor. Venga. Eta hori da, bazintuztegu. Bueno, bai. Eta ez dakit ejemplu bat, guk zuek, autoz, eramango bazintuztegu ama postuko litzateke. Hori, eta gertzen da, bazintuztegu eta kontxo, orain 10 esaldi egingo ditut, bazintuztegu erabiliz. Eta etxean idatzi, klak, bale? Bai? Ba hori da, udan egin beharreko lana. Horrean eta aditzak, jota fuego. Aber, jende hau etorri, Eta Juanak, eta gero hirugarrenak idazleak. Esan behar duzue, zuek antolatu duzuela lehiaketa hau eta oso pozik zaudetela ipuin asko irakurri duzuelako. Eta eskerrik asko parte hartzeagatik. Bale? Eta gero, eman sarrera irakurtzeko lehenengoa, zu. Bigarrena? Zu zara, bigarrena. Musuak nork emango dizkio gema legini? Ni nahiago dut, musuak. Jesus! Eta zaria? Bakizue zer egin nahi genuke gaur, hemen? Bai, ipuin zariak eramateko. Eta nola hemen zaria emateko preste. Ona, atera gara. Eta gu oso pozik egin den zure idazkera, ez dakit, zait ateratzen bai hitzak eta ipuinak irakurri dugu oso gustora. Irakurri genuen oso gustora. Eta benetan ipuinak ziren oso onak, ustez, eta zelebereak eta hemengo klaseak lortu dute 3. zaria. Ja, irakurriko dizuet bigarren saria lortzea
eta lehen gozaria ere bai irakurriko dizuet. Hirugarrena aldiz irakurriko dugu hemengo klasea Gemma eta lortu duen zen. Nahi duzuen bezala, bete duzue lehiaketa hau, partaide eskertzeko, lehiaketa ongi bete duzue arauak, ipuinak batez ere originalak izan behar ziren, eta horrela esan dira. Eta, bueno, orduan ja, saria eman baino lehen, ezautu denok artean ipuina, irakurri behar du irabaz duena, eta gero emango diogu saria. Orduan, bazaude, irakurri eta ipuina. Eta irakurriko du Carlosek. Bat batean, zabal-zabal ireki zituen begiak. Irrati iznagailua jortzen ari zen, baina ez zen entzun kazetarien ahotsa. Egunon guztioi, egunero esaten zuen bezala. Eta momentu hartan, konturatu zen bere bizitza betirako aldatu zela eta ezin zuen ezer egin. Eta odol ondorekin film bat izango balitz bezala. Bere burura etortzen ari zitzaion, pasa zen gauero irudiak, tipoaren aurpegia, tabernaren soinua eta gero kalean labanaren dizdira. Alproja horrek egin behar zuen bakarra bera zena ematen zen. Baina kabroiak ez zuen nahi ez zuen barkatu. Gehiago behar izango luke. Bestela, gauzak komplikatuko litzaioke. Baina, zer emote egiten ari naiz? Ez zion bere buruari. Ni ez naiz persona txarra. Nola egin ahal izan dut irokidea hori? Oso gaizki sentitzen ditut. Zorabiatzen ari naiz. Gero, ilunago ikusten dut. Dena. Iluna. Klak, klak. Egunon guztioi. Hemen gaude egunero bezala. Zubiarte, abendua zen eta klaserik ez zegoela ez nintzen konturatu. Arraroa iruditzen zitzaidan jenderik ez aurkitzea, baina atea bultzatu nuen eta ireki zen. Sartzerakoan konturatu nintzen dena aldatuta zegoela. Ezkerraldetik dagoen eskalera, orain aurrean zegoen, eta gainera estuago zirudien. Pizka bat kezkatuta igo nintzen, eta ikusi nuena kezkatuago utzi zidan. Hainbeste ateak, eta 100 eta gehiago. Ate bakoitza bere zenbakia zeukan 1988. 2017koa ireki zegoen, eta begiratu nuen barrura eta ez zegoen inor. Ituta geratu nintzen. Klasea zegoen ia beteta. Ikasle guztiek oso aurpegi txarra zeukaten. Azala, zuri, ardaraz galdetu nion irakasleari zer pasatu zen jendeari. Irakasleak erantzun zidan ikasleak zigortuak zeudela klasean eta zigorra betirako zela. Merezi duzu zigorra. Badakit milaka etxeko lana dituzko karkara bota zuen. Horrela ulertu nuen, azkenean askatzea lortu nuen eta korrikaz ihes egin nuen. Eskaleratik eta etxera ailegatu bezain pronto klaseko kuadernoa atera nuen eta hasi nintzen idazten. Niretzat, orain euskaltegia ez da Zubiarte deitzen, Zonbiarte baizik. Zenbak idatzitako ipuina bere irakasleak irakurriko du, Mariano, bale?
Bat zen behin Oier izeneko mutiko bat. Berea munduko oherik gozoena zen eta gau hartan aitak, amak eta nahitxo txikia beharekin lo egin nahi zuten. Bat batean, krik, krok, katakrak, ohearen hanka puskatu ziren. Zuntaun hanka berri batzuk jarri zituen. Orain, ohe honetan elefante batek ere lo egin dezake, esan zuen. Gau hartan, Oierrek, elefantea beharek eta nehatxo txikiare bat batean krik ziren. Zurginari deitu zioten hanka konpontzeko eta taun hanka berri batzuk jarri zuten. Orain, ohe honetan elefanteak, behiak eta jirafak ere lo egin dezakete. Eta jirafa, eta aita, ama eta nahitxo txikia. Bat batean, krik, krok, katakrak, ohearen hankak puskatu ziren. Zurginari deitu zioten hanka konpontzeko, eta hori ikusten isilik geratu zen. Orduan esan zuen, badakit, ohe hau betirako konponduko dut. Zerra hartu zuen, eta zrim, ohearen hankak kendu zituen. Poz-pozi zurginak esan zuen, orain ohe honetan edonork lo egin dezake. Eta gau hartatik aurrera, Oierren ohean animali guztiak egiten dute lo. Mila esker. Bueno, saiatuko gara emango dio, Javiari eta... Irakasle dela erango du. Puestan, saio hau. Eta ja datorren ikasturtean parte hartze gehiago daukagun, bai? Zenbat eta parte gehiago hartu, orduan eta sariak gehiago eta hobeak. Eta hortik aukeratu genuen hiru berenak, gure ustezko hiru berenak, eta kointzidenzia plena egin genuen arratsaldeko jendearekin irakurri duenarekin. Eta, bueno, konten geratu ginen. Arratsaldeko saria emateko. Eta elkar ez dute ezagutzen, agian batzuek bai elkar ezautuko dute, baina beste batzuk ez. Eta sakanan jarraitzen dugu gaurkoan, baina Olazti aldera etorri gara oraintxe bertan beste lanbide bat ezagutzeko, eta hementxe dugu arkitekturan lanean aritzen den Izaskun Beguntza, arratsaldeon, eta mila esker Olaztira ekartzagatik, onera? Bai, etortzeagatik. Bueno, oso leku polita gainera, ez? Zergatik aukeratu duzu lekua? Aukeratu toki hau batetik herriko sarrera da, eta toki esanguratsua iruditzen zaitez, espazio publiko aldetik. Eta bestetik ere horratzean dugun eraikinagatik. Klinkerra da, Klinker Klub edo bere gaiaraian eraiki zen. Eta 60. hamarkadan egin zuten bi arkitektu esanguratsu, eta aurrerako izan zen garai hartan, izan ere hormigoi armatua erabiltzen zen lehendabiziko eraikinetako bat izan zen. Beraz badu bere garrantzia, bai, eraikina asko gustatzen zait eta parajea ere izugarria da. Bueno, gainera hemen hor gertu gaztetxea ere dago, ez? Bai, puntu guztia, piztina, gaztetxea, frontoi txikia, eskola hor ere dago, ludoteka da, bueno. Azkenean espazio publiko honek biltzen ditu ekipamendu guztiak, ez? Eta herriko sarrera bezala oso polita da. Pentsatzen dut gainera... Olazti herri izan da, ez? Pentsatzen zure lanbidea kontuan hartuta, ez? Arkitektura munduan aritzen zarela, gauza horietan zu fijatuko zara, ez? Bai, ohituta gaudelako, ez? Azkenean gure lanbidean espazioak, espazio publikoak, zerbait diseinatzen duzunean, ez? Badu bere garrantzia, ez? Bakarrik eraikina, baizik eta eraikina eta inguruan sortzen den toki hori, ez? Oso gainera, sakanan badakigu oso paraje politak ditugula, ez? Mendiz inguratuta eta
Ratean urbasa ikusten da, gaur fiskalainotuta dago, baino... Bai, hemen eguzkia ikuste batzutan zaio izaten da. Tokia izugarria da, bai. Osongi. Bueno, konta iguzu, euskera eta lanbideak lotzen ditugun saio batean gaude. Konta iguzu, noiz ikasi zenuen euskaraz, zuretzako ama hizkuntza alden, ala euskaldun berria zaren? Ni euskaldun berria naiz, nire gurasoak ez dakit euskaraz eta ikastolan. Nire lehendabiziko harremana euskararekin ikastolan izan zen. Beraz 3 urterekin, ez? Zara iritsi zinenean, zuretzako mundu berri bat sortu zen. Bai, guretzat esate dut, nik eta nahia ikastolan hasi ginen, eta hori izan zen gure lehendabiziko kontaktua. Nolako izan zen ikasketa prozesu hori? Ondo. Erresa, zaila? Bueno, ez dut gogoan, ez? Badakit ama amagu ikasten hasi ginenean, berare hortan jarri zen, ez? Guri laguntzeko, orduan, hor hasi ginen 3. Osa, lehenengo urteak hemen egin zenituen Olaztin edo... Bai. 6 urtera arte Olaztin egiten genuen, Inigoaritza ikastola zen, eta Olaztin, txikitan Olaztin hasten ginen. Eta gero ja 6 urterekin, lehen hezkuntza ez, lehenengo mailan, Altsasura joaten ginen, eta institutoan hasi arte Altsasu. Eta institutuare, Altsasuko institutuan ikasi nuen, dena euskaraz, eta ikasketa guztiak euskaraz egin ditu, ze unibertsitateare euskaraz ikasi dut. Unibertsitatean ikasten hasi zinen, arkitektura egitea erabaki zenuen, eta gainera euskeraz, ez? Gainera oso ikasketa, ez dakit, batzutan oso zehatzak direnak zintzitakoak edo... Bai, horietan batzutan ikusten duzu zailtasunak egon daitezkela, ala ez, euskararen aldetik? Bai, karo, azkenean erabakitzen duzu ikasketa batzuk egitea, ez? Unibertsitateko ikasketa batzuk. Abantai hori neukan edo arkitektura egiteko aukera neukan Donostin eta euskaraz. Badakiz, ez lehendabiziko urtea ziren, ikasgai guztiak euskaraz egiteko aukera ematen zutena. Ni baino bizka zarragoko, bai. Badakit urte batzu gaztea zarragokoa zirena, orduan hasi ziren euskaraz egiten. Orduan oso ondo, azkenean dena euskaraz ikasi duzunean, ohituta zaude euskaraz idaztera, akademikoki dena euskaraz egin duzunez, dauzkazu arazorik. Eta naiz eta teknikoki, hiztegia pixkat mugatuagoa da, baino, azkenean ohituta zaude eta dena berria da, ez? Aste zarenean, orduan hori ere ikasten duzu. Ze gabez ikusi zenituzten nahi bidez, nahi urte batzuk ez, pasa dira ikasten egon zinenetik, ez hainbeste. Pasa dira. Ze zailtasun izan zenituzten, ze gabez ikusi dituzu. Pentsatzen dut horren gainera, izango dituztela baliabide gehiago, ez, urtatzuk eta gero, baina, bueno. Nik adibidez, hori izapen polita dut, ze irakasle guztia gaztea ziren. Jendea, karrera eta tesia bukatutakoak, orduan euskaraz ematen zuten irakaslea gaztea ziren, orduan oso izapen polita dut. Eta gaineran zeuden pixkat lotura edo euskararekiko gauzak egiteko gogoekin. Orduan saiatzen ziren biografiak ordera zegoen, orduan euskaratzen, teknikoki hiztegia pasatzen ziguten, orduan ikusten nuen nahi bat eta denek euskararekiko egiteko. Bai, bultzada bat eman ez dutela. Bai. Beraz, esan gogoan dut eta erabiltzen dut oraindik irakasle batek itzuli zuen liburu bat, eraikuntza eta arkitektura, eta oso baliagarria ez, badakigu azkenean eraikuntzako elementu asko izena zein sartuta dauden gizartean erderaz. Eta askotan kostatzen zai gaur egun ere bai, ez? Lanean nagoela naiz eta euskaraz aritu, gai edo elementu batzuk egola euskaraz esaten. Naiz eta euskaraz jakin izena, iruditzen zait pedantea bezala euskaraz esatea ez da ezaguna. Eta orduan, esateuzu erderazko hitza, edo saiateuzu erderazko hitza hori euskaratzen, ez? Bai, ulertu hori izateko, edo... Osongi, beraz, esan dezakogu agian urte guzti horietan, ez? Aberastasun handia sortu zela ere arkitektura hiztegian, ez? Euskarari dagokionez, eta gainerazuk izan zenuen sortea hori ikusteko eta bizitzeko. Nire aldetik behintzat hori bizi izan nuen. Eta hortik atera zinenean oso impresionarekin, ez? Zenuela inolako zailtasunik izan... Eta, gero, ez daukazu zailtasunik erderaz egitekoa, azkenean zure etxeko hizkuntza da, erabili izan duzuna, ez? Ze bani duen ikaskideak, adibidez, ni Donostin, pasate egon Azpeitiko jendea, Bilbotarrak ere Azkoitikoa batzuk, ama hizkuntza zela euskera, orduan gero bai, ikusten dizkiela arazoak ez, azalpenak edo erderaz eman behar zutenean, ez? Neri hori zai pasatzen azkenean ere
hizkuntza ere erdera da, Bai. zentzu hortan orduan. Bueno, sortea duzu ez, biak primeran menperatzeko, gainera. Bueno, primeran edo. Bueno, aikan. Aldena, bai. Osongi, behin unibertsitatea bukatuta, ja lanean hasteko aukera izan zenuen, eta zer moduz uztartu dituzu lanbidea euskararekin? Ondo. Ongi. Bai. Baduzu aukera ia esparru guztietan euskara lantzeko, edo? Bai. Ia gehienetan aukera dut, udaletxetan, udaletxeko lankideekin, tokietara joan behar Erabiltzen duzu izadutunean, euskara? Bai, gehienetan bai. Bueno, esan Aukera barra dugu ere, dudanean, bai. Kanaldean lan egiten duzu normalean. Baina, bueno, Tolosaldean ere, Tolosako estudio batera joaten naiz lanera, eta, klaro, handenak euskalduna dira, orduan, arazorik ez euskaraz egiteko. Hor, bueno, badakigu ez dakite, nien naiz adituak arkitektura munduan, baina hor programa pila bat erabiltzen dituzu ez, bai informatika aldetik, ez da ditzuen tresna guztiak, alde horretatik adibidez, ikusten duzue gauzak aurreratu beharko liratekela euskara aldetik, ez? Badira gainera programa guztiak erderaz daude. Bai, ez? Inglesez eta, bueno, gehiena ja erderaz daude, ez? Baina bai euskeraz ez. Ez da burutik pasa, ez daite. Claro, bai, euskara igual izateko aukera hori. alde horretatik ez, bueno, badakigu, segun eta ze programetan normalean jendeak askotan erabiltzen dituenean, gauza horiei hizkuntza gehiagotara itzultzen direla, baina kasu honetan, karo, dira oso gauza zehatzak. Ni pertsonalki dut ezagutzen programarik euskaraz daudenak, agian daude eta aukera dukazue, baina ez dut ezagutzen. Gero bai, orain ez, gabiltza laguntaz izketan, nahiz eta klientea da euskaldune izan eta bilera guztia berarekin euskeraz egin, gero dokumentazio erderaz prestatzen da. Prestatzen dut, ez? Eta nire inguruan, nahiz eta euskaldunak izan dena, erderaz prestatzen dugu, eta hori bai igual izango litzateke traba nagusia edo. Bai. Zen nahiz eta hori, ez? Haiekin azaldu proiektu guztia euskeraz euskalduna direlako. Gero dokumentazio guztia, proiektuaren ondinorakoa, memoriak idatzi beharreko atal guzti horiek erderaz egiten dira. Hori izango litzateke traba nagusia, azkenean batzutan jotzen dugulako, ezakit, administrazioarekin, ez? Edo segun ze sektorerekin, eta ez ditugu erreztasun guztiak, edo gutxienez nahi genituzken guztiak ez ditugu, ez? Hori den aurrera eraman alizateko. Baina, horrela pauso izugarriak egin dira, administrazioan ikusten dut, aukera nahi izatekotan, dira toki batzuetan, oraindik ez, baina askotan aukera dugu euskeraz egiteko. Eta poza ematen du, Euskeraz asko... nirekin euskeraz hau bai. Noski bai. Gainera, sakana egia esan nahiko zonalde zorte duna da, ez? Nafarroako beste leku batzuekin alderatuz. Ikusten duzu, ezakit, adibidez, beste batzuekin hizketan egon du gara, ez? Eta euskal hiztunak geroz eta gehiago gara, baina batzuetan kosta egiten da, ez? Euskara entzutea kalean, zergatik gertatzen dute da hori, sakanan bertan, ez? Herri askotan, herri asko oso euskaldunak dira. Herri guztietan, mundu guztiak ez, baina gazteen artean, ia gehienek dakite euskeraz, ez, eta ez erabiltzen. Zergatik gertatzen da hori? Uste dela ohitura falta bat. Ohitura falta. Bai. Ez dakigu, zergatik... Neri pasatzen zait, nahiz eta lagun euskaldunak izan, ohitura izan haiekin erderaz egiteko, eta oso zaila da. Aldatzea, ez? Batzutan igual profesionalki pasatzen zaizu ezakitez, bezero batekin egotea eta berarekin euskeraz. Eta gainera ez duzu aldatzen hizkuntza, ez? Eta eroso sentitu eta gustora egon. Eta agian ez Eta gero betiko lagunarekin. Aizialdian ez, kostatzen zaigu gehiago. Ze esan nahi du zuretzat euskarak? Ja urte asko aramatzazu ez, berarekin aipatu duzu moduan ikastolara joan zinenetik, urte esan. Badana ez, dakit azkenean. Ez da nire ama hizkuntza, baina nire hizkuntza da. Bai, noski. Bai, esan nahi dut niretzako bai. Esan dizuten ama hizkuntza da, ez, baina nire hizkuntza da, esan nahi dut. Eta hortaz, zerbait eskertuta banago gurasoi da hori, ez, txikitatik, postu hori egin izan. Bai, azkenean ez dakit, ez. Ez da zure gauza bakarrik. Aukera hori... Claro, bai, hombre, aukera hori zure guraseko eman behar dizute, noski bai. Zertaz esketzen badiez, behintzat. Hemen olazten zer moduz dago euskeraren egoera. Obera egiten du, bai. Hombre, azkenean ez da beste sakanako herri euskaldun batzuetan pasatzen dena, ez? Eta hori, eta niko Adriana ibez, euskaldunekin
erderaz egiten dut, eta hori bai penagarria da, baina ez dakit ohitura falta den asko dugu egiteko. Hori leku askotan gertatzen. Baina aurrekoan hori pistinan nengolan zuten dituen bi neskatxon ere ondoan dutxatzen, 6-7 urtekoak eta euskeraz ari ziren, eta esaten nuen ze polita ez, egoitzen bazara ja 7 urterekin, zure lagunarekin euskeraz egitera, iristen zarenean gure adinetara jarraituko duzu euskeraz egiten. Baita, harritu egin zidan ez, hori esan nuen ze polita. Eta ongi ari ziren, eta esaten nuen ze ongi egiten duten gainera. Eta hori egia esan pozgarria da, ez? Bueno, zure lanbidearen inguruan, konta iguzu, zer da gehien gustatzen zaizuna zuri arkitekturan, zer mugitzen dizun bizitza, bihotza, zer gustatzen zaizu? Ezakit, hor badira gainera oso arlo desberdinak, bai, eta gaur egun, profesioa egon den moduan egon da, Hobera egiten ari da? Bai, badirudi gutxinaka badoala. Baina ez daukaz aukerarik esateko niri hau gustatzen zait eta hau egiten dut. Denetatik egin behar duzu gustokoa duzuna eta gustokoa ez duzuna. Niri marraztea gustatzen zait, orduan proiektu berri bat sortzea ez ere zatik hori gustatzen zait, ez? Eraberritzeak eta reforma baino gehiago, proiektu bat zerotik egitea. Gaur egun zaila da hori egitea? Gauza txikiak egiten dira. Gure nahiko genuke aspirazio bezala ez, esatu zu eraikin handi bat egitea eta horrelako gauza, baina gutxinak hasi behar da eta gauza txikiak egiten aritu. Beraz, bereziki hori sortzearen, sormenaren, baduzu arkitekto gogokorik, ezakit miresten duzu norbait? Badago japoniar bat, eta oando, eta niri izugarri gustatzen zait. Oso linea puruak erabiltzen ditugu, oso arkitektura xinplea, baina... Oso ezberdina, hemengoarekiko? Bai, gauza horiek, arkitektura modernoa zari naiz. Gero, egungo hemen toki hauetan ezin dira gauza horiek egin, ez datozelako bat ez, hemengo arkitekturarekin, baina... Euskal arkitektura eskaldatu da? Oraindik arkitekturan ez, beste arlo askotan modernizatzen dijoa gizartea ez, baina arkitekturan, batez ere diru asko balio duelako. Oso garestia dira. Euskal arkitekturari dagokionez asko aldatu da, ezakit adibidez gure eraikin tradizionala ez, baserria izan da eta, ezakit zuk esango diazu hobe, baina asko aldatu da. Ez, eta hemen bereziki gure etxe ideal hori, ezakit nola esan ez, gure etxe hori baserriarekin identifikatzen dugu. Eta naiz eta batzuetan gauza berria proposatu jendeari, oraindik oso uztartuta dago arkitektura hori, ez? Bi xuritako estalkia, harri zinguratutako leihoak, ohituta gaude hori ikustea eta normala iruditzen zaite, baina oso uztartuta dago tipologia hori, ez? Baserriti datorrena. Gero ja barruan egiten dena guztiz, ez daukainolako zer ikusirik, klaro. Lehenago zertarako erabiltzen ziren baserriak eta gaur egun zertarako erabiltzen dugun etxean. Gaur etxean, eta harritzeko da, ze batzutan barneko espazioak oso modernoa dira, denak irekiak, oso argitsuak, oso lehioate handiekin, baserriaren kontrako tipologia erabiliz, baina oraindik ere ez, kanpo itxura hori baserri itxura nahi da. Kostatu egiten da norbait topatzea, baina normal iruditzen zait ez gaudelako ohituta, ez? Gu azkenean urte askotan ez ikasiz berakuste dizute arkitektura modernoa, kuboak, beira, kristala. Beraz ez dugu inolako harremanik japoniar arkitektu horrekin, ez? Ez dugu inolako antzi. Ikusten duzu ezakit adibidez beste herrialde batzuetako arkitekturarekiko ezakit ikaspena egin beharko genukela hemen, eta adibidez ekologiaren, historiarekin geroz eta gehiago sartzen ari da hemen, olako eraikinak eta uste duzu ikasteko. Adibidez orain aislamenduarekin, energiaren murriztearekin, oso kontzientziatuta gaude eta hemen ere hala da, ez? Eta normatiba geroz eta zorrotzagoa da zentzu hortan, orduan eraikinak beste modu batera proiektatu behar dira. Eta jendea badago hortan, badauka kontzientzia, ez? Azkenean gehiago aislatu behar dira, orduan gutxinaka proiektatze sistema horiek aldatu egiten dira. Alemanian adibidez urtea daramatzate, ez? Hemen 4 zentimetroko aislamendua sartzen genuenean nahi esartzen zuten 40. Klimare ezberdina da, ez? Baina bagoaz.
batez ere hori aipatzen duguna, aurreztearekin, ez, krisia eta gero edo krisia mintzat jarraitzen dutenentzat, ze garrantzitsua den batzutan aurreztearen hori, ez? Eta zer egin dezakegun, bakarrik ongi pentsatu zenolako eraikina egin nahi dugun, edo erosten dugun, edo... Eta azkenean eraikin bat egin behar duzunean kontuan hartu behar diren gauza dira, ez? Urte askotarako dela, eta zenbat urtetan amortizatu alduzun, ez? Inbertsio gehigarri hori, ez? Ondo aislatu, gauzak ongi egin behar direla, ze azkenean merezi duela urtetara begira, ez? Orain gastatzen duzuna. Claro, etorkizunerako balioko izulako. Eta hori, esatuzu, aurreztea garrantzitsua delako, ze azkenean... Bai. Zentzu guztietan, ez? Baina ekologiarekin kontzientziatuta bagaude eta poltsikoarekin ere... Bai, noski bai, ez dator zerutik, beraz, hori kontuan hartu beharreko. Osango, euskararen etorkizuna nola ikusten duzu? Ondo, zango dugu, bai. Ikusten duzu aurrera pausa handiak eman direla, egia da guri ez zaizkigula tokatu euskararen momenturik latzenak, ilunenak, etorri gara eta gauza asko eginak izan ditugu. Puntu ezberdina da gurea, ez, azkenean esaten duzuna, ez, azkenean ez ditugulako bizi garai txarrenak edo ilun horiek. Baina nire hitz ez etorkizun polita dugula oraindik aurretik. Osan, eta arkitekturarena nola ikusten duzu? Badoa. Gustatzen zaizunean egiten duzuna, azkenean saiaz bezala alde positibo hori aurkitzen, ez? Ez dagonean ere, beti. Baduztu ezakit miresten duzun herrialderik edo? Suiza, adibidez, bai. Asko gustoko duzu zergatik? Dena. Arkitektonikoki izugarri bizen zait. Bai, zan duz aukeran egoteko. Unibertsitateko joan ginen eta izugarri gustatu zitzaidan dana. Maindia izugarria da, ingurua izugarria da, eraikinak izugarria dira, eta gero bizi izan nituen esperientzia batzu irutzi zitzaizkidan oso aberasgarriak, ez? Adibidez zela, ez? Hemen dira joan ginen kapera txiki bat ikustea, oso famatua zelako eta irakasleak eraman zigutelako gara. Eta zeuden, postalak hartzeko gauzak erosteko denda bat zegoenan, baino ez zegoen dendaririk. Prezioa zauzkaten jarrita, eta zu postala euro bat eta uzten zenuen. Eta ikusteak ez, gauza hori funtzionatu aldezaketela lurralde batzuetan, miresgarria da, ez? Bai. Eta holako esperientzia batzuk izan dituen, oso positiboa zentzu hortan, hemen frontoia itxita eduki behar dugu. Claro, bai. Ez tropezurik ez egiteko, ez, adibidez zela, orduan esatu duzu, joe. Bai, asko ikasi barra dugula, ez? Alde horiek, horregatik mirestu du pixka bat, ez, bai. Oso, gizasko, zorte hon, mila esker, zure herrira gonbidatzagatik, eta plazer bat eta oso interesgarria kontatu guztu guztia. Eskerrik asko zuei eta horregatik. Eskerrik asko Zubiarte saioan gurekin izateagatik, mila esker, ongi izan eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.